Ze iritsi daukazu kurtso honi buruz? Oso kontent nago, atzokoa izan zen oso simplea eta oso polita, gaur mamila gehiago izan du, baina dena den asko ikasten ari naiz eta hemendik aurrera beste ikuspegi batekin irakatsiko dut. Duan, pentsatzen duzu zerbait ikasi duzula bi egun hauetan aplikatzeko zure gelan? Asko ikasi dut interneteko programak erabiltzeko eta gero nola txertatu baliabide desberdinak nire gelan. Eta oso kontent nago, asko ikasten ari naiz. Praktikoa ikusi duzu? Bai, da gainera ez da izan tipikoa txapa eta ez duzula zer ulertzen eta hitz egiten dutena direla hor super jakintxoak izan da modu erres bateko ikasteko. Ziur zaude IKT-ak sartu behar ditugula kurrikulunean? Sartu behar genituen orain dela 10 urte, orduan espero dut laizter sartuko direla. Mila esker. Zorregatik.